Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Intiaren atala izanen dugu eta gurekin Alberto Erbiti teknikaria izanen da. Bera diru laguntzen inguruan solastuko zaigu eta gai garrantzitsua, ongi ulertu beharrekoa eta azkenean nekazari eta abeltzainentzat sosaunitz ekartzen duena. Ondotik gurekin Juan Gamio izanen da. Bera badakizue Labaienen Zubialde patxakak handitu bere mintegiak eta nola joan den negu denboraldia azalduko digu Juanek, hau da berreri begira zertan da bilen, eta azkenik saioari amaiera emateko berara joanen gara eta bertan Josean Iguarekin solastuko gara. Bera badakizue berako abeltzaina, haziendakin haunitz ibiltzen dena eta beraiek buru belarri dabiltze, orain apirilean burutuko den berako hazienda feriaren inguruan eta berak azalduko digu egun horretarako zer duten antolatua. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan Intiaren atala izanen dugu eta nirekin Alberto Erbiti dugu, bera Intiako teknikaria eta diru laguntzen inguruan gizon esperimentatua, aditua eta berak azalduko du pixka bat gainetikan modu ulergarri batean zer diren diru laguntza oso ezagun hauek diru laguntzak. Halaxe da Alberto, azkenean diru laguntzen inguruan guztiok solasten gara eta egia esan jende gutxik izaten du garbi zer den paka, ez? Behar da hortik hasiko gara, ez? Zer den diru laguntza famatu hori? Bai, nik uste lehenbizi esplikatu behar dela noiztik sortzen den gaur dugun paka. Paka izan 1992an. Maxarrik, izan ministro bat eta sartu zuen negurri berezi batzuk batez ere gehiegi ekoizten zelakortz. Batez ere esnetan nola haragitan. Esnetan interbenitzen za, estatuak erosten zuen esnea errautsa egiten zuen eta behar zuen gero kanporatu. Eta, presentatu zituen laguntza batzuk gutiago ekoizteko. Eta, poliki-poliki etorri gina 2000 bitartioan, hor berriz izan za kanbio bat zen eta ikusten za jendeak iten zuela gero eta behi gehiago jartzen, eta ekoizpena ez zen murrizten, eta 2008an jarri za pago uniko. Pago uniko da sosa laguntza lurrari lotua, ez buruari lotua, zati bat. Hori pago uniko ezagutzen dugun oraino pago uniko. Pago uniko hori 2008an bilakatu da pago base, gauza bera da. Zer gertatzen den, ekoizpe gehienak bere subentzio guztia lurrari lotua dugu. Lurrari lotua lur bat mantentzeko legeak erten duen bezala, batez ere medioambientalki. Eta bakuno de karnen, batez ere, eta algodonean, eta arditan ere, lotu da, pago asoziado lotu da sosa kopuru bat buruari, behiari. Eta azken bi urtetan baita ere esneko behiari, kantitate batzuk. Baina nik uste lehenbizi argitu behar dugula zer den subvenzio bat, eta haunitzek erten dute edo solasten dire hortaz, baina argiki jakin behar dugu zer den subvenzioen bat. Subvenziona da beharrezko jakiak, elikagaiak, gizarteak erosa aldezan. Hoi da asuntua. Gizartea pagatu beharko balu bere prezioan, pagatu beharko luke 150 gehiago. Eta hori ezinezkoa da. Orduan, hoi da babesa bat Europak hartzen duena gizarteak eros dezan. Produktu kario da, ekoiztea, produktu kalitatekoa, kontrolatua, baina jendeak ez du, sosiek ez du diru aski pagatzeko prezio hori. Eta benetan hoi da. Orduan, lehenbizi erran behar dugu ez kritika bezala, subvenziona da jenden dako, gizarten dako, ez bakarrik abeltzainen dako. Batzutan irudi edo subvenziona atatzen dela guztion sakeletik, ganaderon nekazari partetik baita ere atatzen dela, hoxe da. Eta memento honetan, gara indarrean, paka deklarazio nahiteko, guai solizitu pak.
Hasi zen martxoan eta amaitzen da aprilaren 30-ean. 30-ean urtero luzatzen da 2 aste gehiago, maiatza erdiraino, normalki. Hoxe da, gero bada, bertzebe bat 2 aste gehiago maiatza ondarreraino, lur finkak aldaketak iteko. Ze laguntza motak kobratzen dire paken bitartez. Komentatutan bezala, pago base lurrari lotua dagona, gehien sosa horti sartua dagona, hoi da lehenbiziko pilarrea, eta baita ere pagos asociados, buruari pagatzen zaiona. Jakin zazuen, esneko behi batek kobratzen du hemen mendialdean 130 euro ingurean. Abelgorriak kobratzen du 430 euro. Ardi batek 12 euro ingurean, hauntzak gutiago, hauntzak 7 euro. Hori kobratzeko baldintz batzuk bete behar du. Behiak, aintzineko hilabetean erditzea alta emana beharra da. Ardietan saldu behar duzu, jetze behar duzu, ardiak edo bertzenaz saldu ardien 160. Honek erran edu 100 ardi zanez geroz, 120 asuri saldu beharra duzula. Hoxe da, pago asozia horiek kobratzeko. Hoi da lehenbiziko pilarrea, gero bada bigarren pilarrea. Pago base zer den, berdin nahitu dugu badirela regionak, Espainian mailan. Region ez da ulertzen regiona fisiko bat, Naparroa, Gipuzkoa bali bezala ez. Badire lehenago lurreko kobratzen zen bi kantitate tartean kopuru bat. Hoxe da, hemen eskualde hontan gehiena da region 503, hau da pastos, belaiak, portuak. Eta balio medioa du 114 euro. Horren gain kobratzen da, ze gertatzen den bada regionalizazioa aurten justu ere amaitzen da. 114 euro baino gehiago kobratzen zuena murrizten dakote pixkerrin bat subvenziona. Eta azpin kobratzen zuena, igotzen zaio pixkerrin bat. Hori da, garbi azaltzen duzu Alberto. Azken finean, gaur egunean bizi iraupenan bat izateko nekazari eta abeltzainak ezinbestekoa den diru laguntza, paka. Eta, azken finean ez dakit, nekazari edo baserritarren ikuspegitik tramite oso zaila izaten da, adigun behar da, zorionez Intiaren ere zu bezalako teknikoen laguntza ere badute, zer izan behar dute beraiek kontutan batipat? Badute esperientzia, oraino badute esperientzia eta badute laguntza batez ere kaja daurrosetan edo bankutan iteko. Hala eta guztiz ere, pakain firmatu baino lehen eta departamentu egorri baino lehen behar da lehitu eta repasatu arrasongi. Zenta ondarrean ganaderoak, nekazariak firmatzen du eta hanka sartze bat izanez geroz leporatzen zaio dena ganaderoari. Hori arron importantea da. Badire bitxikeriak, ezagite, nolarran batzutan inspekzionatzen delai gehien harrapatu dutena da belai bat ganaderok ez zuen deklaratuik. Pakan berriz hazienda badu alatzen belai hortan. Deklaratu behar duzun, zuk aprobetxatzen duzun belai gutziak. Hori importantea da. Gero, bigarren pilarreko subentzionak, ayuda sostenibles, sistemas extensivos, hor sakatu behar da manejua. Pasto, denetan pasto eta parcela batzutan pasto eta txiega. Hola da. Lurralde bakotxa badu bere kodigua. Hori arrun importantea da. Normalki iten delaik atatzen da zenbat hazienda duen, zer karga ganadera, zenbat lurra deklaratu duen, beraz ganaderoa informatua dago, falta zaion subentzio lur puskat edo nola dagoen. Aurten gertatzen nahi da, entzinekoan baino gehiago, lurra falta dela, jendeak badu deretsuak lurra baino gehiago. Azken urtean, orai 10 urtetik hona eta mendetan, batez ere portuetan, ari diren murrizten superfizie agraria util, edo superfizie neta, eta ailegatzen da, eta jendeak ez du sobera superfizie aski justifikatzeko derecho page guztiak. Horrek zerra nahi du, urte batez uzten alduzu deklaratu gabe, derecho horiek. Baina ondoko urtan deklaratu beharra duzu bertzenaz galtzen du. Hortan adegon behar dire. Ez dakite mendialdeko abeltzain eta nekazarientzat
Bueno, gure orografia pixka kontutan ikusita, pixka nahiko lankin ibiltzen dire orokorki, diru laguntza hauetan ongi xamar ateratzeko. Bueno, ezinbestekoa da, zuk erran bezala, subentzionik gabe hemen ez da etorkizunik. Solasan gara datuetaz, baina hartzen badugu ekintza batean Abelgorrietan. Abelgorrietan margen neto subvenzion akoplada sartuta egoten da 0 inguruan. Horrek erran nahi du pago base eta ZLN garbi, hori media bezala, garbi geratzen dela, hori bakarrik. Ardietan franko parekoa. Esnetan bada desberditasun hauniz, baina joan den urtea eta intzekoa hobetu da puskat. Baina hau ezinbestekoa da. Gero gauza bat pagatzen ez dana da, eta hauniz solasten da horta da externalidadea. Hazienda portuetan inguruan mantentzen du paisajea eta botanikoki ere, aniztasuna, eta hori momentuz ez da pagatzen. Baloratzen da, bai, baina ez da nolakatzen. Eta, bukatzen joateko abeltzaina orduan lotua dago, diru laguntza hauekeri, zorionez jarraitzen dute eta jarraitu beharko dute, ez? Zuk diozun bezala azkenean abeltzainak berak ekoizten duena beharko lukeen prezioan salduko balu, nekez lortuko zen konsumitzaileak kapazitate bat izate hori ordaintzeko, ez? Orduan alde batetik ezpata du, bestetik pareta, dago egoera batean diru laguntza hauen menpekotasun handia duena, eta jarraitu beharko dute bai edo bai, diru laguntza hauek izaten, eta diru laguntza hauetaz, abeltzain edo baserretara gure zonaldean ongi geratzen diru laguntza hauekin, ez? Hala izan beharra da. Horre solasten ara prestatzen ari da ondoko paka, 2020 eta 2007 bitartekoa seguraski indarrean sartuko dela 2021an, 22an seguraski, eta ari da hortza solasten. Oai dugun paka zaildu da izugarri, nahasi da izugarri, pago basekin, eta batez ere historikokin. Historiko zer den, oai ganadero batek kobratzen du 2000 eta 2002 bitartean egoera zuen arabera. Hau da burugabekeri bat. Zenta bazir esplotazioa bazutela, arrate bateko 1000 ardi, oai 300 ardikin kobratzen dute subizio bera. Bertze ejemplo bat, jakintzazuen, nekazari batek, zerealista batek, bazue hartaldea 2000 eta 2002 bitartean, kendu zuen hartaldea, 2007-2008, eta lotua zuen subvenzion hartalde horrek orain segitzen du kobratzen lurrari lotua. Eta, badire hola injustiziak errate bateko, badirela honiz. Eta hortan, nahi da hoai ministra, horai bihaste, elkartuza konsejero eta editor generalekin, Espainian mailan, eta, franko argi dute, hori derecho historiko horiek bertan bera utzi behar direla, eta laguntzako nolabait ganadero profesional bati pagatu behar zaiola. Ez dut aipatu, baina laguntza kobratzeko aski duzu ganadero aktibo izatea. Ganadero aktibo izatea edo nork izaten alda, nahi abogadua, nahi ministro bat izan, aski du kobratzen duen subventziona bere produktu brutoren nueko lautonegetik ezpastu. Horrekin askia, edo nork iten aldupak eta kobratu subventziona. Eta hori ez da justizia. Hori da, badire gauza asko zoritxarrez, ongi ez dutenak enkajatzen, espero dugu pak berri horretan justizia gehiago izatea, eta guk beti esaten duguna eta nahi duguna nekazari eta abeltzainak bizi dezaite dela, jarrai dezatela bizitzen sektore honetatik, azkenean konsumitzaileok ere beraien beharra baitugu. Eta zuri ere, Alberto eskerrak eban, zorionekoak gu, zu bezalako teknikari bat gurean izateagatik, pak inguruan luzaro solas gintezke edo solas zintezkezu, asko dakizu, baina gure helburu izan du da, sarreratxo bat egitea eta ikusintzulei informazio orokor bat helaraztea. Beste nozbait ere berriz egon gara elkarrekin da, bitartean eskerrik asko. Mil eskerren izuei. Bigarren atal honetan, esan bezala Juan Gamiorekin gaude,
Bera badakizue, Zubialde Patxakak enpresaren sortzailea dugu, Zubialde mintegiak berak eramaten ditu, eta oraintxe bertan negua pasatu dugula, ja udaberrian sartua gaudela, momentu egokia joan, pixka bat balorazio bat egin, eta zuretzat garrantzitsu izaten da negu partea, eta ez dakit pixka bat nola joan den aurtengo negua. Bai, azkenin zu garrantzuna importantea da, porque uste guztiko lehena oain egun 3 hilabetez mugitzen da. Eta egia lan aurtengo neguko balorazioa ondo, no? Denborak ere asko lagundu dut, denbora euri pixko bota du, baina landaketak egiteko eta asko lagundu du, ongi. Bai, urte osoan lanean ibiltzen zara, eta guain neguan izaten da landaketak egiteko sasoia. Aurten, okerrez baldin bat nago, bigarren denboraldia duzu, pixo batola ofizialki, frutarbola saltzen, ez? Bai, hori da, aurten bigarren urtea, eta aurten asko bastante muitu naiz, feriz feri, Gipuzko aldin, eta salmenta gehiena feritan indut. Txetik ere bai asko, bino bai. Bai, zer da batipate bezeroak zer eskatu du gehien, zu badakizu azkenean, jarri bartzara gizarteak edo bezeroak ze behar duen, ura gehiago eskaini, ez? Iaztik hona kantitatea, imaginatzen du, ezagutzera matekin, unitzez gehiago saldu izanen duzula, pixka bat, ze bezero mota izaten da eroslea, eta zer da eskatzen duena? Claro, bezero badaude bi motatako ez, bezero badaude txestatzen eta badakitena beraiek, horiek erosten dute txestatu gabia. Eta beste bezero asko, partikular asko, nahi dute landaria egina, txestatua. Orduan horiek ere saltzen dute txestatua. Eta gero, sagaldotegitara saltzen dute bastante ere bai hori txestatu gabe. Beraiek txestatzeko hanka bakarriken, basan hanka bakarriken. Bai, behar bada ikusentzulen baten bat, lehen egin izan du elkarrizketak, baina ez baldin baditu ikusetzen dut. Zer dire Zubialde Patxakak? Zer da saltzen duzuna zu berez horrela, besteko arrakasta duena? Ni saltzen dutena da, sagat landarea, oina da sagat baseti azitikan sortutakoa, azitikan. Eta gero txestatzen zuten barietatea dire, bestako barietate ohituta dauden barietateak. Bai. Eta, beti ere, azkenean lurrari lotuak, gure giroari, gure, zonalderi, aixago betiko barietate ditugu, eta, beti ere, sumatzen da gero, ez? Sumatzen da bai fruituan, bai frutarbolan. Bai, hori da, azken finean, oina nik basatina dut, orduan horrekin, gaitzen dako, eta askoz ere fuertegoa da, tratamiento askoz dutio behazio, gero, ematen duen fruitua, txestatzen den fruitua, askoz ere kalidade hobegua ematen du. Eta, gero eri txegitzen baligun bestako variedade bat, da azkenin hemen aklimatatua dago, kriston bentaja ditu, frutan kalidadea, gustua, gaitzen dago baina erran duten bezala, frutaren iraupena, dena hor dago klabia. Bai, zu saltzen duzun patxaka edo txertua eta guzti ina ze adineko frutarbola izaten da? Nik 3 urtekoa generalin, bai, 3 eta lau ere bai batzu, 3 urtekoa bai generalin. Behar bada zuretzat egokiena adin hortakoa da, tamaino hori. Bai, azken finin landaria handitzeko ni saldu alizateko 3 urte behazio, hori da kontua. Urte batek, ez du denborik azitikan sortu eta egiteko, bere prozesu 3 urte gutxinen behazio. Eta lurrari hartzeko badin pollita, adin egokia. Bai, hori da. Azken finin hori da más o menos adineko bena, gero 4-5 urtekin zainak eta galtzen dute beren bidia edo beren austentzaio beren desarroioa bai. Bai, eta orain neguan frutarbola hauek saltzeko, patxaka hauek saltzeko, urte osoan ez zara belagaian eguzkietan botatu dagoten, lan azkarki izaten duzu, ezagite orain udaberrian zaudela, zertan zabiltza? Bai, oain hasiko naiz azik ereiken. Azik basatik azaroan bildu nintun, sagat basak, orduan negu pastin denbora dutelekin eta joaten ez berexiz, eta oain azik ereiken. Oain txestaketak akit ditut, maztxun, eta oain azik ereiken basak sortzeko, landari sortzeko. Bai, eta txertaketak bukatuta, txertaketetan ere aditua zaitugu, garrantzitsua da ez, txertaketa batzuk ongi egitea, ezinbesteko ez. Bai, hori da, azken finin, nire eguneko porcentaje bat da, txestaketa, nire lan importanteko bat txestaketa da, ez? Orduan txestatzen dut bai udan eta bai oain egun, bi fasetan izan dut. Udan abuztun eta oain negun martxun lehtuta edo inglesin, bi txesto mota iruiten dut, bai. Bai, eta martxua da tenore eriko okina, ez? Bai, martxua, bai. Oain izerria pixko muitxua deleken, oain, bai. Ero beste pastia, beste txesto klasiteko guztua, hori begitekiteko, bai.
Eta, bueno, esan duzu orain hazia atera duzula, hazia ere iten, da ja Bai. pixa bat, bueno, pixa bat ja zerotik abiatzen beste batzuk. Bai, hori da, baina urte guzia, pues, alde batetik hazi horiek erein, ja sortzen hasitzen diren bezala belarrak kendu bazteizkiote, gero txestaturi lotu bat dire, izik hautsi gabe, adaskak kendu bazteizkiote, ongi tutoratu, osea, gero, oain da, ja, udaguzia ja zaintza. Landarea zaindu, eta gero ja negun saltzeko. Bai, beti ere, bueno, aurre ikuspen bat behar da, pixa bat zenbat saltzen den, bueno, ikusten da Bai. urtetik urtera, bain bigarren urte Bai. duzu, golpe handia ematen duela, helduen urtere golpeko azkar ematen badu, pixa bat aurreratu Bai. bartzara, ez? Bai, karo, hori da, nik, osea, kantidea egiten dut, nik sortzen dut landare kopuru bat ja limitatu bat. Osea, nik ja orten berin saldu dut dena, gehiago eskaera banitun, landare kopuru limitatu bat. Nik nahiago dut, bueno, kalitatea eta behar duen atentzioa eta zaintza hori eman landaririk, ezik asko egin eta nik limitatua, produzio limitatu bat egiten dut. Karo, beti ere pixko bat, globalki zugarren duzun bezala, pues, demanda hori pixko bat hartzen dutela, limitatzen dute produzioa. Bai, garrantzitsu ez, azkenean tamaina hartu behar da gauza guztietan bezala, Bai, kalitatea da hildo bai, garrantzitsuena, nik hori... eta bezeroak ere, bueno, bedu aurten ez baldin bada, eta helduen urterako baldin baduzu, espetu, eta, bueno, bintzat ona. Bai, hori da, azken finin, hori da, nik kalitatea eta nahi duten, sortzen duten produktu hori, ematen diot behar duen, bueno, atentzioa eta kalitatea. Saltzen dutena da, badakin nik, joaten den lekura, Bai. ze emango duen, landare batek, bai. Ja saltzen, frutarbola hori patxakoiek ja saltzen, ja landaketatako zeten horrean hasten zara gutxera bera. Saltzen abendu hasiera nola, bai. Bai. Eta, bueno, matxoare egiten alda, bai. Bai. Orten beren, pues, ustadeia, ondadeko ja, muitxu nuen landarerik gehiena, bai. Bai. Eta normalean ez tenore hortan, sasoi horretan einezkero landatu, bueno, negua da, gauza galdiri daude, eta ez da arriskurik, ez hartzen dute, eta... Landaria, landaketa dituko bena da, abendua eta ustadeia. Otsaiare ona da eta martxoare oainiken iten da, goiz aldatzen den landariak urte oso irabazten du gero bere itxakitzeko eta azteko denborin. Bai, eta ez dakite klima aldaketagatik edo zergatik den, ematen du dana geroz da leheno moitzen dela ere, ez? Udaberria ematen du moitzen dela leheno, pixo... Bai, gelditxo ere lehentxo egiten da izerdia, gero muitxo ere agudo egiten da. Orduan, karo, abendu, azaeron ja, urdin ondadeko ja izerdia gelditzen du. Ez da abendu arte edukitzen du izerdia. Lehenago mugitzen da, baina udazkenin lehenago gelditzen zaio, orduan, lehentxigo hasi bat da movimentu egiten, bai. Zuk ere esperientziarekin, bueno, gauzak aldatzen joaten zara, gauzak hobetzen, zer ematen duen, ura ikusten duzu, ura ikasten duzu, eta, bueno, beti ere, beti ikasten joaten zara, ez da, bueno, da mundu bat, egunero ikasten dela, ez? Bai, azken finin sektore guztietan, berak beti aldatzen doa, orduan, zuk begitzen baldin baduzun, berak erakusten dizu, orduan zu zer joan bat duzu, akoplatuz, naturak edo, bueno, sektoreak zer erakusten dizun oztara, ez? Orduan ezin duzuin, aurten fetxo ontan dinuz, eta helduen matematikoki ontan ez ez. Pues, adibidez, aurten 15 egun aurretu da, orduan zuere 15 egun lehenago espabilatu hartu txastatzeko. Pixkoa jo maztu, segituz. Bai, eta beti ere, bueno, ekologikoan, ez, bueno, tratamentuak eta egin gabe, pixo bat alik eta modu, osasuntxuenean, inguru gero begira eta nari begira, ez? Bai, nik ekologiko no gehien bat, bueno, ekologikoa da, pues, azken seio bat, eta nik gehien bat dut, produktu garbi bat, osasuntxu bat sortzeko, gero guri emanen digun fruta garbia ton izateko, ez? Bai. Porque, bueno, gehien bat horregatik dut ekologikun, bai. Bai, eta harrera oso ona izan du ez bakarrik Nafarro mailan, gure eskualdean da Nafarro mailan, bazetik eta Euskal Herri mailan, ez? Azkenean, bueno, gauza honak zabaltzen dire segidan eta sumatu duzu, ez, bezeroen artean. Bai, karo, azken finien hori da, zu produktu bat garbia ton egiten baldin baduzun, gauzko egunean ja jendea, badaki, bueno, ekoizpen, bueno, normalean sortutako batek, eta garbi sortzen den batez zer diferentzia dagoen, ez? Bai. Hori da, azken finien, pixko bat, eta gauzko eguneko gaixotasunak eta gauzko egunen dauden arazoak eta, bueno, gauz asko heldu dire, bueno. Bai. Ongi, ikusi duzue, gaurkoan Juan Gamio etorri zaigu guregana, hurrengoan joanen gara Juan berriz ere zuen mintegitara, zure mintegitara, Labaienera, eta jarraituko dugu solasean, da ikusten nola sortu diren, frutarbol patxaka berriak, eta nola dituzu landareak. Eskerrik asko eta ondo izan. Bai, zueri, nire arte. Beste chiappena, mi riposta sola,
azken atal honetan, bera aldera etorri gara, eta badakizue, beran, apirilaren 27an, okerrez baldin banago, azkeneko lagunt horretan, berriz ere hazienda feria antolatuko dutela, eta gurekin antolatzaileetako bat dugu, Josean Igoa, eta alaxe da ez, Josean, apirilaren 27an larumatekin, urten berriz ere antolatu duzue. Bai, hala da, 27an urten ere badugu feria, eta animatzen den jendia. Bai, urteak agudo pasatzen dire, eta urten ja 5. edizioa esaten da ez. Bai, ematen du atzo hasia egela, eta urten ja 5. urtia da, eta espero dugu urte monoskatez gehiago ikia. Bai, egiten baduzue, jarraitzen baduzue egiten, seinale pena merezi dula, eta bai alde batetik udalaren babesa hor duzue, eta baserritar edo abeltzain guztien laguntza ere ez. Bai, ondako feria denakin ikin dugu, naiz udalek ematen du transportintzat, naiz baserritarrak denakin laguntzen du hazienda bajatzen, hori da feria izakia, bezanaz, ez zen izanen feririk. Bai, lehenbiziko ediziotik, azkeneko iazko 4. horri arte zeioan zarete pixka bat aldatzen? Bueno, aldatzen gauz gutxi ez, pues aldatzen, goratzen ari da, haziendan kopurua poliki goitzen ari da, bai. Naiz sasoia ez da aitz egokina, baina, goratzen ari da. Bajatu beharrin goratzen ari gera eta konten gero bertan. Bai. Abeltzainak, nungo abeltzainak izaten dire, bertaratzen direnak? Bueno, gehiena da, herrikoia da, beratarrak, eta oin aurten heldumen da bat, iruritetik heldumen da, eta aurten izan da, nobedadia ura. Bai, izan dire behi suizak, behi pirinaikak, limosinak, gero baite frisonak, pintuko egiten dina, eta hola, ardilek izanen dire, hauntzak, bihorrak eta ponik, holako, feri baten gauzak. Bai, eta azken finean adierazgarria da ez, badakigu hazienda sektorea nola dagoen, baina zorionez hor bazaudete kuadreia handi bat, berako paraje guzti bedanak garbi eta txuku mantentzen dituzuenak, eta kalitatezko produktuak goizten dituzuenak ez? Bai, ekipo gara, ondako da, ekipo bat, ez bazen ekipuri, etzen ninen feririk, batzuk ikinte hazienda bajatu, bertzatzuk lekua prestatu, bertzatzuk kartela gehi, ez du gaitutun bezala, ekipuri gabe etzen jo zinen. Bai, eta adierazgarria da ez, agertzen den hazienda seinale bertakoa dela, eta badela hazienda hori dana ez, nahiz eta herria kozkorra izan, industria asko badagoen ere, baina baserritarrak hor zaudet ere ez. Bai, ez gara haitz ungi ikusi hauniztan baserritarrak herrian, baina ez dire guatzen ze lan egiten dugun herrian bertan baserritarrak. Garbitzen terrenu, eta hori nik uste dut importanti dela. Bai, eta bera batean hazienda aldetikan, zer da gehien ikusten dena edo denetik izaten da? Gehiena da, hemen ja behi esnekuak hautzen ari da, noski 2 o 3 baserri saltzen zen esnia, eta bertzen nigu dena da araitekua bai. Behi suiza, mestiza, pirineika, blondak, denetik bada bai. Eta gero poni toitatik ere unitz izaten dire ez, beti ere bazter garbitzeko pixka bat, eta aurrentzako, eta... Bai, poni horiek jitu bezala dire, ez dire undainonak autoko. Bai. Eta pixka bat jendeak jakiteko ikusentzuleari gogoratzeko, egun hortarako noiz hasten da, goiza nola da antolatu? Bai, goizian zoaziterri behetzik aldien hasten gara hazinda bajatzen, kamionak etortzen da itxez biltzeintxu, poliki bajatzen da, gero behin hazinda eta lotu delikan, ikusteko, ikin dugu bajatu duen denak, gozaltzen dugu elkarrekin. Udalak pagatzen du gozaria, eta gozaltzen dugu, eta gero, ikira, aurten omen da baitere proba bat, gizon proba, ez dakit zer den ere, baina proba bat dela, eta izan da seguro astokerin bat, baina omen da, eta gero, akautu ondotik etortzen gara itxera biltzen animaliak, eta gero bazkaltzi baten gara denak, elkarrekin. Bai, orduan zuentzako ere lan eguna, baina besta eguna ere, ez danak elkarrekin bildu, eta ongi pasaguna eta gustora. Bai, lan eguna da, baina ez da eguneroko lana bezala, diferenti da, gustu goro baitzen gara. Bai, orduan jendarentzako erakusketa izaten da, zienda ikusteko nolakoa den, eta txapelketan sartzea beste pausu bat eskatzen du, eta hori beste maila bat, ez? Bai, txapelketan hastia suposatzen du diru handia, eta salsa handigu da. Momentuz zehitzuko du gola. Ez du gorratxe mendik urteatzen zera, baina momentuz zehitzuko du gola. Bai, eta azken finean, hasiera batean gogotu zitzaizuen zertaz ez beran feri bat, hazienda feri bat, eta idei hori, asentatzen ari dena, eta jarrai dezala, ez? Hori da, udaletxetik harremana aitzona dugu, laguntzente hauniz, eta gero, ergana, baserritarrak laguntzente hauniz,
eta espero dugu urteaz haunitz gehiago egitea. Bai, bera leku honean kokatua da, ez dakit azkenean kanpotik ikusten etortzen den jendea nongo jende izaten da. Bueno, pues jendia izaten da bosa egitekoa eta oina hasi da ematen du pixko eta hasi dela ja, pues eratzen bastante eta jendia etortzen gehiago bai. Bai, Gipuzkoara hurbil da, iparralde ere, eta bueno, Bai, ezagutzera emanez bai, etorriko ziren, ez? bai, Gipuzkotik etortzen dire bastante bai. Bai. Hasi dire, Lemizkotetik onat ikusten dugu jendi gehiago hasi dela etortzen Gipuzkotik bai. Bai, eta eguraldiak laguntzen duen, ez? Adolako feritan badakigu eguraldiak ere asko egiten du, ez? Bai, oroitzen nahi zuen dela 3 urte furia da utxiela intzun, denbotxarra izan duzen, baina alik ere intzen, etzen horren guztu eta gelditu eta etzen ateri horrein hogi, baina bueno, espero dugu aurten hor nahitia, ja idor badu eta ber, egiten dugun egun horretan bedere. Bai. Ongi, hor duzue gonbitea apirilaren 27an laguntakin beran, 5. Hazienda feria, zueri antolatzaile zoriondu, baserritar guztiei eta bueno, udalari ere bere lana edo bere eskua botatzegatik ere gauza bera, eta ongi atera daia dana. Eskerrik asko, Joxean. Eskerrik asko zueri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte.